imagen me gusta mucho. O sea, me das permiso a que haya emoción. Te doy permiso para que haya emoción y es una cosa súper nueva en ti. Salpicar todo lo que puedas. Miráis todo, miráis el... Venga, María, ya, que se nos hace tarde. Bueno, Maria, ez gaitezen, berandu egingo zaigu bestela. Bueno, Egunon, ongi etorri prentsa aurreko honetara, Donostiako zinemaldian, oraingo honetan, sail bat aurkezten dugu, Fazildu izena, Movistar Plus galarako aurkeztua dena, eta serie saileko ordezkaritza zabala dugu hemen. Beste aldetik hasita aurkeztuko dizkizuet kideak. Domingo Corral, ekoizpen zuzendari jatorrizkoa, kaixo? Ana Marchesi antzezlea, kaixo? Ana Castillo, edizio honetan oso presente dagoena, kaixo? Eta sailaren sortzailea, Ana Costa, Natalia de Bolina antzezlea, Coria Castillo antzezlea, eta ekoizle exekutiboa, Sandra Hermida. Asko zaretenez gero, eta jende asko dagoenez galdetzeko, zuzenean irikiko dut galdera txanda. Eta bestela ni berara animatuko naiz galdetzera. Ezaken norbaitek lehen galdera egin nahi duen? Sí, buenos días. Bai, egunon zuzendariarentzat. Irakurri duzue eleberriaren egilearen zutabea eta zerbait esan nahi duzue emakumeen iritziari honi buruz. Bai, Nancy esan nahi duzu? Firmado por Crispina Modales. Crispina Modalesek sinatuta, bai, irakurri nuen, eta erantzun egin nion. ¿Qué me pareció la columna? Ze irutu zitzaidan zutabea? ¿Qué contesté yo? Zer erantzun nion nik? Pues le dije esan nion, que había leído el texto. testua irakurri nuela, ezer baino lehen adierazpen askatasuna errespetatzen dudala, berak pentsatzen zuena, baina iritzia eman nahi bazuen telesailari buruz berbada lehenago hitz egin genezakela, jakiteko zer den idaztea, ekoiztea eta zuzentzea telesail bat berak iritzia eman behar zuen bakarrik kobratu zuenaren inguruan. Beste galderarik ote dago? Kaixo Ana Castillo eta Natalia de Molinarentzat, jakin nahi nuen nola izan dan prozesua pertsonaia hauek eraikitzeko, ze beldur izan dituzuen ausartak izateko eta pertsonaia hauek interpretatzeko. Eta zenbat denbora entsegutan nola izan den lana Ana Costarekin eta protagonistekin. Zuk, nahi dizuzuk hitz egin? Bueno, niretzat, nik elkarrezketaren batean esan dut jadanik. Ziurgabetasun handiena eragin didan proiektuetako bat izan da, pertsonaia bat eraikitzeko orduan. Ze azkenean pertsonaia bat eraiki behar nuen, testuari oso lotuta zegoena, mugimendu ezaugarri fisiko batzuek eta zentzua izan bartzuten pertsonaiaren diskurtsoarekin. Beldurra handia ematen zidan tekla egokiak ez jotzea. Beraz, prozesu luzea izan da. Ana eta Laurarekin gauza asko pentsatu genituen, hau da, zerk mesedetu dezake konposizio fisikoaren ikuspegitik mugimenduan, ahotsean zerk mesedetu dezake pertsonaia bat jadanik idatzita zegoena, beraz ez nuen mundu osoko askatasuna zen Natiren pertsonaiak ez gaitasun bat du, istripu baten ondorioz, informazioa bazuen istripuen aurretik eta blokeo emozionalare bazuen, beraz zaila zen Ana kontatu nahi zuena egitea, proba asko egin behar izan dituen, proba eta utxe egitea eta azkenean tekla egokiak aurkitzeko, zintzoak, sinesgarriak eta koherenteak izateko aldi berean. Zaila, baina erreza ere bai. Nik, beldurrak
egon ninteke hemen urteak horri buruz hitz egiten eta baita ere sormen prozesuaz. Ze erronka handia izan da alderdi guztietan, sekula egin gabeko gauzak egin ditut eta egin ditut espero nituen gauzak, gainera lan pertsonal oso sendoa izan da. Aurka egin behar izan die ziurgabetasun horiek guztiei denok bizi izan ditugunak, ze oso gauza fuertea da, indartsua da, pertsonaia kontatzen dituena, kompleksuak direnak, baina aldi berean maitasun ekintza bada margarentzat, eta baita ere nire ogibideari begira, hau da, zer esan nahi duen antzezlea izatea, zer izan behar duen antzezle batek, eta begibistakoa da ze lan dagoen atzetik, beraz, ahots adimen lana izan da, espirituaren lana ere izan da, eta horrek beldurra ematen du, baina baita ere konturatzen naiz beldur gehiago dio dela erosotasunari eta kontrolari, ez? Gauza kontrolatzen ditudan horri, behar bada nahiago dudala horrelako zerbait egitea, behar bada marga leku zuzenago batetik egin ezake, nire pertsonaia, baina horrela egiten manun, pentsatzen nuen eintzala leiala izango. Beraz, sormen mailan, antzezle gisa, zaila jarri dio nire buruari, margarengana hurbiltzeko eta espiritura hurbiltzeko, eta askatasun hori ere sormen mailan egitean saiatu naiz, mila ordu egon daiteke hemen. Azaltzeko zer erabaki hartu genituen, nola lan egin genuen, eta hasiera batean pertsonaiak askoz ere brotxa lodiagoa dute, eta behar duzuna hartuz joaten zara, kasu honetan marga. Baina oso harro nago, ze edozeinek pentsa dezakenaz aparte, bizi izan dugun esperientzia, nik uste dut hau ere partekatzen dugula, honek nik uste dut sailak aldatu egen gaitula, eta hori ezingo digu inork kendu, esperientzia. Ezakit beste bi antzezleek zerbait ere esan nahi duten, bere pertsonaiei buruz azaldu pixka bat, beren esperientzia sail honetan. Bueno, bestela ez da zer gertatzen, Bueno, ni bat nator nire lehengusuak esan dutenarekin. Nire primak esan dutenarekin, hau izan da nire lana fikzioan, eta, bueno, ikaratutan egoen, orain ere bai, ziurrekapetasun handia, eta olako gauza handi batera jauzi egitea, baina hainbesteko babesa izan ondoren, eta aldeak, nire kide laguntzarekin, benetan oso komplikatua izan da, baina baita ere oso eskerronekoa. Eta asko ikasi dut, profesionalki, pertsonalki, bizitza mailan, beraz nire buruaz ere asko ikasi dut, beraiek pertsona gisa, antzezle gisa, beraiek, bera ere zuzendari gisa, bueno, egunero opari bat izan da niretzat hor lan egitea. Y sobre todo eso, eta batez ere, mi mayor deseo es eso, que todo lo que a mí se me ha dado, eman zaidan guztia, ireki zaidan mundua, eta jendeak ikusezaken hori guztia eta sentitu dezakena, batez ere fácil telesaila ikustean. Kitxo, listo. Nire kasuan, nire lehen lana izan da ere bai, fikzioan. Eta denbora guztia, impostorearen sindromean neuka, baina gero taldearen barruan hainbesteko laguntasun aurkitzen duzunean eta familia bat aurkitzen duzunean, impostorearen sindromea bialtzen duzu popatekatzea pixka bat. Hau da, une oro sentitu gara oso babestuta batak bestearekin, eta ikaskuntza oso handia izan da maila profesionalean, baina batez ere maila pertsonalean. Ez dakit, esperientzia aztezina izan da, egia esan. Galdera gehiago? Bai.
Kaixo, nire galdera Anarentzat da. Eta nahi nuke beste pertsonaia bati buruz hitz egitea, Ronald Kusirek egiten duena. Zein puntuteraino behar bada islatu nahi zenuen langile sozialak zailtasun dituen, baina era berean ematen du pertsonaia hori dela ikusleak oinarritu egiten gara berarekin, ze empatizatu egiten gara dugu, neska horiekin. Nola, zein puntuteraino islatu nahi izan duzu hori? Laia Buedoren pertsonaia eleberrian dago ere bai. Eta erakundearen zaran egiten duten langile guztiak printzipioz eleberrian gaiztoak dira. Hoiek dira oso gaiztoak direnak. Eta nik interes handia nuen hori guztiz kontrakoa izan zedin, nobelaren kontrakoa. Gauza bada erakundea, eta zer esan nahi duen erakundeak, eta beste alde batik erakundearentzat lan egiten duten pertsonak. Gauzak pasatzen zaizkie, jaikitzen dira, seme-alabak izaten dituzte, hilekoa ikutzen dute, hile urdinak izaten dituzte ere, bai, mundu guztia bezala. Beraz, niretzat traizio bat zen azkenean pertsonei egitea. Hau da, bakarrik erakunde gisa agraraztea. Beraz, idazketatik, Cristina Moraleseken egin nuenaren bileratik, nik esan nion hori etzela horrela izango. Eta antzezlei ematea pertsonaiak gizarteren alderdi gogorra, hau da, inkisizioa, hau da, oztopoak jartzen dituztenak, arauak jartzen dituztenak, hau da, tutelatu egiten dutenak, debekatu egiten dutenak, eta arauak jartzen dituztenak, ba, uste dut hori beren lana izango dela, baina haiek beren iritzia ere badutela. Beraz, Brunaren pertsonaiak badu bere iritzia sistemari buruz. Eta saiatzen da haien gana hurbiltzen eta eskubideak ematen ez bakarrik zerbitzuak. Eta horixe saiatzen da egiten Margarekin, bere sexualitate oparoaren aurrean. Eta hau errealitate bada. Hau da, badira fundazioak eta badira erakundearen zaran egiten duten pertsonak horrela egiten dutenak isunak izaten dituzte, ordaindu beharrekoak eta diru hori generalitatera itzuli behar dute, baina bere diruaren parte bat erabiltzen dute espezialista sexualak eskaintzeko. Margaren kasuan, pertsonaian, Laia Buedok defenditzen duen sexualitatea, Margari gigolo bat eman beharko litzaioke. Hau da, sexu laguntzaile bat, baina ez daude. Badira sexu laguntzaileak gizonentzat, ez disgaitasuna dutenak, baina ez dago sexu laguntzailerik maskulinoak ezintasunak dituzten emakumeentzat, eta niri iruditzen zait Laia Buedoren kasua emakume gisa, pertsona gazte gisa, empatikoa, une honetakoa, bizidun une honetakoa, defenditu beharrekoa. Eta Clara Seguraren pertsonaia jadanik erakunde konservadoreago bat denaz, lehengo garaietakoa bezala, esaten dio, ni hortik pasatu naiz eta ez duzu ezertxo ere lortuko. Baina niretzat, hau da, oso ondo bere iztea zeintzaren zu eta ze ordezkatzen duzu, espero dut oso argi gelituko zela telesailan zen niretzat funtsezkoa zen. ¿Hay alguna otra pregunta? Baldago beste galderarik? Bueno, beste galdera batzuk sortzen diren bitartean, nik galdetu nahi nioke Anari, zuzendariari eta Domingori eta Sandrari ere bai. Nik uste dut telesailak oreka oso interesgarria eskaintzen duela, gai politiko eta sozial baten inguruan ze errealitatea zizketan ari da, eta ez da bakarrik agertzen nola egiten digun harrera horrelako pertsonei, baina etxe bizitzaren gaia ere agertzen da, hiriaren soinua, zarata ere bai, eta hor alderatuta neskaren intimitatearekin, eta baita ere umorea, komedia erabili egin duzuna, filman asko aprobetxatu duzuna, eta nik uste du telesailean politika, intimitatea eta umorearen kombinazio hau oso zaila iruditzen zail lortzen, eta prozesu horri buruz galdetu nahi dizut. Eta Domingori eta Sandrari zergatik implikatu proiektu komplexu batean, ez eta gero oso ondo ebatzita egon, niri proposamena oso arriskutsua iruditzen zait. Bai, nik? Bueno, telesailaren tonua guk oso argi genuen,
Bibliatik ez genuen zerbait soziala izatea nahi. Salaketa soila izatea nahi, ze niretzat mugiezina den toki batean kokatzen da. Bapatean fikzioan salatzeketa gisa jartzen dugun guztia, ematen du hor gauzatzen duzula eta ezin dela mugitu. Beraz, iruditu zitzaidan interesgarriagoa bere egunetik egunero laguntzea eta bere gatazka. Komediaren tonua saihestezina da niretzat. Nik bizitza horrela ikusten dut. Eta idazten dudan edozein gauza horrela ateratzen zait. Eta hirugarrena zintzen intimitatearena, bai, noski, bai. Intimitatea funtsezkoa da guztiaren koherentzia bat egiteko. Zuk ez duzu intimitatea erakusten eta etzara erdizka gelditzen pertsonaiekin. Nik uste dut hor bazegoela ere intimotasuna kulerotatik hasi eta azkenean harrira iritsi arte. Niretzat zintzotasun bat da pertsonaiekiko dena erakustea, ze bakarrik batzutan kanpokoa erakutsita. Bai, egia da tramari lagundu egiten diozula, baina ez duzu giza alderdia ulertzen, eta nik uste dut intimitatea erakustea garrantzitsua dela pertsonaien humanitatea ulertu ahal izateko. Me parece una pregunta galdera hori. Kristinaren liburua irakurri eta nire kasuan, Domingok esango du bere iritzia, ni nire kasuan ekoizle gisa erabaki nuen fazilen sartzea, fedeagatik, Anan fede osa dudalako, eleberri irakurri nuen, Anak esan zidan irakurtzeko, nik irakurri egin nuen, berarekin gaitu nintzen, eta esan nio, baina zergatik, zertarako, baina nola? Zergatik, zertarako nola? Eta esan zidan, ez eske egin nahi dut, bueno, noiz. Eta orduan ja ginen urrengo puntuan. Domingoren gana joan ginen, eta Anak egontzen Domingorekin, baina egian ni ekoizle gisa istorioen barrena mugitzen ez, baina batez ere mugierazten naute, baina batez ere ikuspuntuek mugierazten naute. Ikusle gisa ere bai, ez da zer kontatzen didazun, garrantzitsua da noski, baizik eta nola, zein da zure ikuspuntua ze kontatu nahi duzun. Eta Anaren ikuspuntua zeintzen jakin gabe, banekien sinetxingo nuela bere ikuspegi antropologiko, sozial, politikoa, bere humore zentzua, eta txikitik handira aztertzeko gaitasun hori, interesatu egingo nindula ikusle gisa. Bueno, nik egoismoarekin produzitu nuen zenik ikusi nahi nuen ikusle gisa. Bai, ni ere bat nator Sandrek esan duenarekin, Nataliak esan duen bezala, asko gustatzen zaigu deserosotasuna. Ez zaigu eroso egotea gustatzen, eta proiektu hau arrisku handikoa zen. Eta egia esan, nik eleberria irakurrita nuen, irakurtzen ari nintzen une horretan, iruditzen zitzaidan ezina zela telebistara egokitzea. Eta telesail hau egin badugu Anagatik izan da. Eta gainera, eskerrik asko, Movistar Plus bultzatzeagatik ausarta izateko, bestela ez genukeen horrelakoarik egingo, eta hori egin dugu zuri esker, Ana. Ze sortzailea aparta zara, ikuspegi bakana duzu, Arde Madrid bukatu zanean, ikuste du Movistar Pluseko telesailik arrakastatxuna izan zela, bide asko zenituen aukeratzeko, asko zere erresagoak ziren fazil aukeratzea baino, eta hartu zenuen komplikatuena, hauxe. Eta uste dut arrakasta izan duzula, eta arrakasta handia oso pozik gaude zure telesailarekin. Gracias. Eskerrik asko. Me pongo colorada. Gorri jarri naiz. No debes, es maravillosa. Ez, benetan telesaila zoragarria da, nik liburua irakurri dut. Nekien polemikak irakurtzeko gogorik, ez eta jola, ze polemika egonda, baina oso telesai desberdina egin duzue, oso ondo antzeztua, zue guztiok oso ondo egin duzue. Eta gainera diferentea da, telesaila, ze
ni pertsona arrunt bat naiz, baina ikusarazi dizkidazu gauza batzuk, inoiz ulertu ez nitunak. Eta normaltasuna aurkitzea, niri normalak irutu zitzaizkidan gauzetan, beraz alde horretatik eskerrik asko denoi. Eta orain, Ana, gustatuko litzaidake telesail hau defenditzea ikusle guztiarentzat, produktu jostagarri gisa. Eta neskei zorionak esateaz gainera, barrura egiten diren lanak, Anarena, edo kanpora egiten dena, Nataliaren kasuan, zoragarri zauden ez dakit nola deitu, eta zu ere bai, denak zoragarri zarete beraz hitz egin pixka bat. Ez nola izan den zuen lana, baizik eta zuen sentipenak nolakoak izan diren, pertsonaia horren desberdinei bizitza emateko orduan. Eskerrik asko. Nahi duzu hasi? Ez duzu? Nahi? Ni hasiko naiz? Ni pertsonalki bada gauza bat asko gustatzen dena Natiri buruz, nire pertsonaiari buruz. Izan zen pixkat gako bat nik lanean hasteko, ulertu nunean nondik joan niteken. Baiketa batekin zuen, zerikusia ematen du pertsona bat baituta dagoela, desgaitasun emozional baten barruan, eta adierazteko zailtasun horren barruan. Horrek asko lagundu zidan gero bizitza ematera barrutik, eta ibilbide bat ematera, ze iruditzen zitzaidan oso zaila adierazten, bere ezaugarri fisiko eta emozionalen barruan. Beraz, hauskortasun hori bilatzea, nik uste du pertsonaia gogorra dela, Nati eta oso zorrotza, eta hauskortasuna aurkitu nuen baiketa emozional honen barruan. Neskak, bai. Yo al principio ni hasieran esan dudan bezala beldurra handiarekin aurre egin nion pertsonaiari, baina Angelsen pertsonaiak gero eta pixkanaka maite mintzen joan nintzen pertsonaiarekin eta konturatu nintzen asko ere gehiago nituela antzekoak desberdinak baino. Eta aurkikuntza handia izan zen, batzuetan normala zarenako matxo artean askotan banandu egiten gara pertsona horrengandik, nola den bere egunerokotasuna, beraz atentzio pixka bat ematen badiogu konturatzen zara ez dela horren desberdina, beste horrengandik hain desberdina. Hau da nola sentitzen duzun, maitasuna eta afektua, kariñoa nola ematen duzun. Beraz, orain ezin dut Angels nigandik banandu zen nire barruan daramat. Eta nire familia eta nire bikotekideak askotan iruzkinak egiten ditu komentarioak, eta hori oso Angels da, esaten didate. Eta betiko da nirea. Hau da, ezagutu dudan pertsona bada, barruan dudana, eta asko aberastu nau. Niretzat asko interesatzen zitzaidan Margaren nola zegoen erretratatuta, sistemaren perbertsioa ere, bai. Benetan, gero eta deshumanizatuagoa gaude, empatia falta da gure mendearen gaixotasuna, egolatria eta narzisismoaz gainera. Bizi gara garai batean, non oso violentoak dira, gora bera handiak daude, emakume hauek, esate baterako, bortxatu egiten dituzte eta manipulatu egiten dituzte. Nire iritziz, nik filma edo telesaila eginez esperimentatu dut eta ikertu dut oso modu perbertsoan bortxatzen dituzte. Eta emakume naizen aldetik, berak esan duen bezala, nik zer egiten dut hemen, pentsatzen nuen batzuetan, hau da, enaiz gai izango hau egiteko. Konturatzen zinen, gauzak gehiago nituela, elkartzen ninduena, nire pertsonaiarekin bat egiten zutenak, aldentzen ninduena baino. Eta nik, koherentea zela egiten dituen lanekin, eta zorionez Marga bezalako zuzendariak eta beste batzuk niri deitzea olerrako historiak egiteko, eta ikusgaitasuna emateko, ikusezina den hori, baina ez dena begiratu nahi, ez dena entzun nahi. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela,
eta oso berria telesailean umore ere handia ere badu eta ritmoa oso punkia da ere bai eta oso transgresorea da egia esan irauli egiten dizu barrua. Hau da, beharrezkoa zen, benetan horbaitek hori egitea, ze ondo, ze askatasun hau ikustea, ze gogo eta ze suerte, pixkat urduri nago, Horrelako zerbaitetan parte hartzea ze suertea izan dudan, benetan opari bat izan da gudenontzat, eta oso garai robotikoetan bizi gara ere bai, ez? Gain informazioa dugu, fakeak, Instagrameko filtroak, matematika, algoritmoak, batean aurkitzen dituzu horrelako proiektuak, non ematen dutenak oso antzekoa direla, baina arteak gehiago du zer ikusia, matematika ez den zerbaitekin, ezina ez den zerbaitekin, zer ikusia handiagoa du bizitzaren ukiezintasunarekin. Eta telesail honek hori guztia du eta zentzua ematen dio. Nire ustez egiten dugun horri. Bueno, en el caso de Patri, Patriren kasuan, Patri asko erreprimitu behar izan du bere burua. Eta beraz autokonbentzitu eginda bide bakarra dagoela bere bizitza independentea mantentzeko modu bakarra dela arauak defendatzea. Hau da, berarentzat asko zorrotzagoak dira jende normalarentzat baino. Beraz hori izan da, harrigarria izan da hor transitatzea, zergatik ze disiplina hain gogor hori pertsona batzuekin eta zergatik besteekin ez hain gogorra. Eta Patrik egiten duen bidaia oso interesgarria da zentzu horretan. Eta gainera zuretzat gorde egiten duzu, hau da kuestionatu ahal izatea nola dagoen sistema. Sistema ez dago ondo. Y hay una cosa también que eta badago beste gauza bat ere garrantzitsua dena balioan jartzea telesail honetan. Hau da, Nataliak esaten duen bezala, bada, momentu bat dena uniformea dela. Eta egon ditezke telesail batzuk ondo, edo gaizki, baina askotan pentsatzen duzu oso antzekoak direla. Baina fazil bezalako telesail bat ikustean, esperientzia bisualetik hasita sentitzen duzu hor badagola zerbait pentsatuta norabide egokian. Eta nire interpretazioa da, bueno, asko daude, baina ikusle asko daudelako, baina lortu duzue telesaila errealista izatea, errealitate oso kontrato bat antzematen duzu, baina dena irakazki batetik pasatzen da. Hau da protagonisten begiradaren irakazkitik, eta hori oso ondo itzuli duzue zuzendaritza artistikoarekin, argazkiarekin, zuzentzeko moduarekin. Eta jakin nahi nuke, ze batutan hau gertatzen da telesail batzuekin, non gaiak garrantzitsua den, baina astu egiten zaizkigu irudiak. Eta uste dut telesaila exotikoa dela, zentzu horretan. Sensazioa duzu denak, oso antzekoa dela, zurekin komentatu nahi nuen, zuekin. Naiz eta egia esantzuk esan duzun guztia, dena oso pentsatuta dago, eta landuta zentzu horretan, jadanik gidoian zegoen. Gidoian, telesailean dago, gidoian zegoen guztia. Nik zoritxarrez idazten dudan bakoitzean, uste dut, hiperura gestiona idazten dudan bakoitzean, baina nik uste dut hori dela modu bakarra emaitza batzu lortzeko. Eta orduan, zu komentatzen duzun hori guztia, gidoietik hasita, ja bazegoen gidoian, ze gidoiarek kurtzen duen pertsonak, ia, ulertuko du gero zer datorren ondoren telesailean. Oso harro nago, ze gidoi prozesua jarraitu duzuen guztiak, batakizue egunean telesaila horrela dela, eta komentatzen duzun hori guztia hasierako helburu bada. Hau da, ez dira geruza gero erantziz joan direnak inondik inora ere, baizik eta Fran Araujok badaki, ze egunetik egunera gondan irekin gidoian, eta Sandrak noski. Que es la que me ha ido regañando. Berak errita egin dit, eta gauza ikaragarriak esan dizkit. Y luego también cosas buenísimas. Eta gero gauza edarrak. Prozesuak horrelakoak dira. Bai, hor, hemen, bueno, lastana hausten ari gara, berak esaten duen guztia,
no ha sido cosa hau al da, azar, no ha ez sido da cosa hausaz de egindako creo, zerbait. oye, que el dique de Ez fuego da está creando egiten du esta proposamen bat, cosa bueno, maravillosa. berak lan bikaina egin du noski, Pero me refiero baina que esan la nahi dut concepción de la serie era esa- telesailaren estaban los guiones, sormena pasaba horrela el zen. diseño Gidoia bat de zegoen, un diseinu bat zegoen, Sí, unibertso baten realmente diseinu bat ese zegoen. tono Ze que se aprecia esa tonu mezcla hori, de el humor hau da, umorea, con la crítica kritika soziopolitikoarekin, baina pertsonaiaren intimitatearekin, hori dana sortzea ikuspegi kostumbristra batetik, eta gero ikuspegi bakarretik hori gidoian zegoen, eta hori izan da gure gida. Eta gidoian ez dagoenean, eta bilatuz joan barrezunean gero modu bananduan banatuki, zuk esan duzun hori ikusi egiten da telesailean modu artifizioso batean. Hau da, ez da modu trinkoan ikusten, geruzetan ikusten da, baina nik infernura jisten naiz idazten dudan bakoitzean, eta nire helburua izaten da beti hori guztia jadanik idatzita egotea. Eta harro nago, harro sentitzen naizuk horrela adieraztea, ze hori da nire lehenengotako helburua. Gainera, antzezilek esan dutena ere lehen helburu nagusia da niretzat. Niretzat oso lan gogorra izan da, gidoia hau idaztea, ez da erraza con un grado de discapacidad que tú no tienes. zuk ez duzun desgaitasun bat duten pertsonei batzuen historia idaztea, baina gainerako behai bezain bateko desgaitasuna dut nik ere bai. Eta lau protagonista horiek emakume bakarra dira, edo hemen zaudeten guztiak bezala zentzu batean. Hau da, Patri da arauak bete behar ditu, barruan jarraitu alizateko Nati, etengabe kexatzen da, badakielako zer ez dagoen ondo, eta politikoki gizarteari atxikita dagoela, eta Natik ez du, edo inork ez du lertzen nola jasaten dugun hori. Gero Margaren sensualitate eta sexualitatea denak barruan duguna, duela gutxi arte hain modu tabuan eta ezkutatuan genuena, sexutik hasita hilekoa, menopausia ere bai, eta zaintzailea Angels. Lauen artean, bakai izan nintzen pertsona jaukidazteko, ze elementu horiek guztiak nigan daude, ni ama naiz, idazlea naiz, zaintzailea naiz, normatiboa izan behar dut, arauzkoa batzuetan, eta hil arte esango dut, pentsatzen dudana Natik bezala. Bueno, horrelako esaldi bat, itxiera ezin hobea da prentsaurreko honentzat, eskerrik asko, Fazileko taldeari, hemen zaudeten guztioi, eta baita ere publikoari, olako fikzio gehiago behar ditugu, pixkatarauak hautsiko dituenak eta jatorrezkoak izango direnak, batez ere horrelakoak, eta eskerrik asko zuek hemen egoteagatik prentsaurreko honetan.